mito bat, hola, Añorga Donostiko auzo euskaldunenetakoa dela, eta bueno, datutan hala da. Eta bueno, nire kasuan nire inguruko ia danak euskera, bueno, dena dira euskaldunak. Baino bai, kuarrila berean eta umetan euskeraz bizi ginen arren, ja adin desberdineko jendearen arteko harremanak hasten zianean, hor ja hizkuntza aldatu egiten zan, eta gu ohitu ginen zarragoekin gazteleraz egiten, eta gazteagoekin ere harreman askotan gazteleratik egiten zan. Esango nuke, ja aukero teorizatu, baina asko dela, gu baino zarragoek boterea markatzeko egiten zuten zerbait zala gazteleraz hitz egin, eta mundu guaiago bateko sarbidea bezala guk gazteleratik ezagutu genuen, eta orduan euskera zan pixkat ba, gure berezko hizkuntza eta ikastoran erabiltze genuna, baina gero gauza guaiak egiteko eta gaztetxera juteko eta horako gozitarako ba, beti gazteleratik pasatzen ginen, eta gero errealidadean boterearen logikan denaren kontrako logika baten bizitu nun gaztaroan ba, hizkuntzaren kontu hori, eta ba, bueno, onja esan daiteke urte batzu pasaia, jo nik 16 urte arte, 11 urtetik 16, 17 urte arteko bizitza, bai lagun artean eta bueno, Añorgako nere inguruan gazteleraz egin nun gehien bat. Ama ez da euskalduna eta bai, aita gainera, bueno, bai, badauka mona, eta bere ama hemengo da eta bere aita galiziarra zan eta aitak bi hizkuntza gamaratzen du, bai galiziarra eta bai euskera, eta guri ez digu transmitu, nik aitarekin daukat horre Arantxa. Bueno. Eta orain ja, pues bai, egiten da euskadez beharekin, baina kostata. Guk hemen ez dakagu harreman askorik gure belaunaldiak egitzen fatxekin edo neonaziekin ez dugu ikusten, zuek... Bai, noski, metroan gurutzatu, korrikan atera badaudelako, atera kalera pintxo batekin ziren badakizu nondi dabiltzan, bizi nola gazte bat hiltzen dute gu kontzentra batean egon eta gero eta jakin zu metroan zer ondela derrepende galtu dutela metroa ba, gazte bat atera zutelako apuñalatua, bai, gauza horiek Madrilen gertatzen dira. Bai. Eta zu gara jaietan euskalduna zinen? Ez, baina Madrilen hasi nintzen euskaldun zen. Bueno, lehen aipatu dugu pixka Añorgako hizkuntzari dagokionez egoera zein zen, eta aitak beti zeukan buruan gu, bueno, ja jaiotzea agindua zela, ja hori zeukan, ez? Joa, nik semea dukiko eta euskalduna izatea nahi, baina konturatzen naiz, auzo hontan bizitzeakin bakarrik ez dara nahikoa, behar duela beste plus bat edo beste mundu bat, pixkat gehiago lotuko duna hizkuntzarekin, eta bera oso bertso zalea betidanik izan zen, eta pentsatu zen, ba, igual bertso horitza izan zitekela amudun bat, ba, pixkat euskarara gehiago, bueno, atxikimendu handiago bat eukitzeko, ez? Eta hori, Usurbilgo bertso eskolara apuntatu zen, eta ba, bertso eskolara astean behin joan, eta bueltakoan beti etortzen ba, bertso eskolan entzundako bertsoekin eta pixka horrekin. Eta gero gaina kontatzen zituen ba, bertso eskolako harremanak, eta ze jende ezagutzen zuen, eta ba, bueno, dena bera baino gazte bazian gehiena behintzat, beste mundu ikuspegi bat zekatenak, eta jende guaiagoa guretzako ere. Eta, bueno, ni umetatik ja horrekin eukin unolako engantxe txiki bat, edo bai, bertso baitza umetatik gustatu zitzaidan, anaiari ere bai, baina nik 8 urte neuzkala edo, bueno, gaixotasun luze bat eukin nun, oinez ibili ezinik gelditu nintzen, nahiko eta etzekiten zertzen, eta orduan nahiko urte zaila izan zen, batetik genekilako, bueno, gurasok etzekiten ondo jarriko nintzen berriz, eta gero bolada luzeak egiten ditun, ba, bueno, bai Iruñan ingresatuta, Madrilen ere nintzen ingresatuta bolada baten, eta pixkat, karo, ume bezala ere oso zure baitan bilduta pasatzen duzu urte hori. Eta berez ja lotxatian nintzen, ma imaginau, nola neon, momentu hortan. Eta, ba bueno, bertso baitzak eskaintzen zian aukera, momentuan barruan oekan hori askatzen joateko. Hemengo kide feminista bat egon zen gurekin bizitzen urte bete, Donostiko Bilbureko feministako kide bat egon zen, orduan ia neukan lotura hori hemengo feministekin, neko modu informalean. Eta iritsi nintzenean, ba, mudantza egiteko asteburua zela, Madrileko lagun bat mentzegola nirekin, joan ginen kontzertu batera, eta handik atera ginenean, joan ginen bibopera trago bat hartzera, lagun batzu behon den, gure lagunetako bat juntzan tabernara, gugi tabernara komunera, eta torre zenean esan zigun, ba, tipo batek erasotu zuela, ba, sartu, saiatu zen, ba, ez dakit, bueno, bera ukitu zituela
komunaren barruan zegoela, orduan atera egin zela eta tipua etorri zen bere gana. Orduan joan ginen tipuaren gana, ze tipua zegoen gure lagunaren gainean, tipua gainetik kentzeko, eta tipuak hartu zuen kristalesko baso bat eta apurtu zian basoa aurpegian. Orduan, ba, de repente, ba, erorri dintzen lurrera, ba, aurpegiren odolez, ni bakarrik entzuten nituen ahotsak, gaber, ba, oza, konstienten nengoen, hau beste nire laguna jo nahi zuten tipoaren atzetik, eta de repente torri zen neska bat medikoa zela esan ez juteko komunera berarekin, aurpegia garbitu ziaten eta ateraren ninduten kalera. Eta nire laguna zeuden kristone aserrearekin, porteroak erasotzaileak eragin zuelako kalera, polizia deitu gabe, ez. Ba, bueno, ospitala, ez dakize, ba, azkenean ambulantzera atzeratu genuen, eta hori izan zen pixka Donostiaren ongietorria. Bai, Donostiaren ongietorria hori izan zen. Nola bizi izan dituzuzuk azkeneko bi greba feministak, adibidez? Ba, oso modu ezberdinetan. Lehenengoa izan zen kriston subidoia, ilusioa, gainera, bagoaz horrela eta gainera hortuko ditugu gauzak, eta bai, nekea zentzen du gorputzean, baina badaukagu ez, eta horrela goaz eta egingo dugu. Eta bigarren urtean, bai, egin behar da, gondo horrela, eta gainera, bueno, bigarren urtean gainera lehenengoan baino, nahitzako programatikoki eta ideologikoki izan asko zere garatuago, baina horia karroa gehiago pisatzen zuen, ez? Eta karrotik tiratzen, ba, pelotoia handiatze hon. Eta ba hola bizitz. Orduan uste dut ba kriston guma izan dela, kriston tsunamia sortu degula nolabait, baina ez dakit gai izango garen surfeatzeko. 80ko hamarkadan bueno, Xabier Amurizak esatezun bertsoaritzan hiru erronka handi ikusten zitula berak, edo ordura arte hiru bere belaunaldiko jendeak hiru gauza imposible ikusten zitula. 80ko hamarkada hasieran oraindik belaunaldi hartako bertsoariek uste zuten bertsotan ezintzala ikasi, zu bertsotan jaio egite zinala doai berezi batekin eta bueno, gero lantze zenula, baina doai hori batzu daukatela eta beste batzuk ez. Baita ere esatezan, bueno, ez zan esaten horrela, baina bueno, horren atzetik datorrena da euskaldun berri batek ezingo dula inoiz bertsotan egin, edo zara inoiz txapeldun izango, ba azkenean jaiotzatik jaso behar baldin badezu, eta ez baldin badezu euskalduna jaiotzatik ba, zinezko bertsoan egitea. Eta horren atzean zegoen baita ere, ba, gorputz batzuk inoiz ez ziala bertsolari izatera iritsiko. Eta Xabier Amurizak berak, bere garaian erronka bezala esatzen, botazun, 20-25 urte barru emakume bat txapeldun izango da. Eta, bueno, asmatu zuen. Eta pixkat, bere garaiko ez da baian nagusia hori izan, ez? Berak metodo bat garatu zuenean bertsolaritza erakusteko. Ba, bueno, hor mesfidantza batzuk eta sortu zian. Eta nik uste, gure belaunaldiari tokatu zaiola lehenengo belaunaldi izatea pixka bertso eskoletatik atera dana, bertso eskoletatik pixka entzun behar izan dituna, bueno, gure horreko gehiago, baina guk ere entzun behar izan dugu, azuek ezate beretako bertsoariak, ez dakazu horrerik, ez dakazu hizkuntza ere eskolako hizkuntza daukazu, eta karo. Hori entzun behar izan dezute hori? Leku batzutan beti entzuten da hori, bai. Baina, bueno, ez dut uste bertso baitzari bakarri dagokion zerbait da, sentsazioak gaur egun orokorrean euskalgintzan eta bueno, entzuten dian gauza batzuk badiala pixkat esentzialismo hortarako buelta bat, adibidez euskalkiekin daukagun gaur egungo debate hau, batuan ezin da humorerik egin, batuak ez dauka grazirik,